Kaixo, kazetaguneko lagunak, oporrak prestatzen ari zara eta bizitatu nahi dituzun leku guztiak antolatu nahi dituzu, beraz, bideo hau zuretzat da. Gaur Google Mapsen mapa pertsonalizatua nora sortu irakatsiko dizugu. Bidaia planifikatzeko, interesguneak markatzeko eta lagunekin edo senideekin partekatzeko. Hasteko nabigatzailea irekiko dugu eta Google Mapsen sartuko gara. Goiko ezkerraldeko 3 lerroak hautatuko ditugu eta guardar atala hautatuko dugu. Behin hemen gaudela, mapetara joango gara. Hemen gordeko dizkigu sortzen ditugun mapak, baina geure mapa sortzeko Abrir My Maps hautatuko dugu. Beste erlaitz bat irekiko zaigu eta hemen Crear un nuevo mapa dioen botoian klik egingo dugu. Sortzen dugun informazio guztia Driven gordeko digula abisatuko digu eta Create sakatuko dugu jarraitzeko. Hemen hasiko da magia. Lehenik eta behin gure mapari izen bat jarriko diogu. Mapa sin nombre dioen lekuan klik eginez. Adibidez, Oporrak Mallorcan 2025 deituko diogu. Eta bilatzailean Mallorca jarriko dugu, gure ibilbidearekin hasi ahal izateko. Orain leku interesgarriak gehituko ditugu. Cala Meskiada edo Miradores Colomer bezalako lekuak bila ditzakegu. Eta aurkitzean, Añadir al mapa botoian klik egingo dugu. Markagailu bakoitza pertsonaliza dezakegu, kolorea eta ikonoak aldatuz. Oharrak ere gehitu ditzazkegu, ordutegiak edo prezioak apuntatzeko adibidez. Eskuz ere gehitu ditzakegu lastermarkak. Horretarako, goiko geruzan markatzailea hautatu eta markatzailea jarri nahi dugun tokian klik egingo dugu. Horrela markatuko ditugu bisitatu nahi ditugun leku guztiak. Hobeto antolatzeko geruzak sort ditzakegu. Adibidez, bidaiako egun bakoitzerako bat, jardueretarako beste bat eta jatetxetarako beste bat. Horretarako Añadir kapa jartzen duen botoia hautatuko dugu eta geruza berri bat sortuko digu. Honi esker argiago ikus dezakegu dena. Eta honena, mapa hau beste pertsona batzuekin parteka dezakegu. Horretarako konpartir sakatuko dugu eta pertsonak gehituko ditugu. Hala, zure lagunek edo familiak ere gehitu ahal izango dituzte gomendioak. Eta listo, badaukagu jada Mallorcako oporretarako mapa. Ikusten duzunez, tresna ezin hobea da taldean planifikatzeko, biztaratzeko eta elkarlanean aritzeko. Dena leku bakarrean. Eta gainera, edozein lekutatik eta edozein mugikor ordenagailu edo tabletatik ikusi ahal izango duzu sortutako mapa hau. Bideoa gustatu bazaizu emaiozu gustoko dut, harpidetu zaitez eta partekatu zure hurrengo abentura antolatzen duzunarekin. Hurrengora arte!